2025 ospatuko dugu laboratorioaren 10. urtea. Dagoeneko 10 urte zientziari ateak zabaltzen. Baina gaurko inaugurazioa aperitibo txikitxo bat eta on bat dela uste dugu hori ospatzen hasteko. Ez ezaguna da askotan, baina eragin zuzena dute gure bizitzetan zientziak, teknologiak eta berrikuntzak. Eta horregatik, beharrezkoa da jende guztiari zientzia gerturatzea, nolabait zientzia aldatzea. Gaur, Black Box modulo esperimentala aurkezteko elkartu gara hemen, Gorkak esan du bezala, ez da erakusketa bat, erakusketa modulo. Gaurkoan Black Box modulo esperimental honen inaugurazioarekin uste jartzen duela aukera herrixan gaur egun oso egungoa dan eztabaidaz eta inteligentzia artifiziala gure bizitzen egungo daben eragina eta parte hartzea inguruan hausnarketa hasteko. Modulo honek konpontuzko dugu aukera inteligentzia artifiziala ikuilezken implikazio desberdinak arlo desberdinetan esperimentatzeko eta uste dut oso interesgarri izan lehikela herrixar guztiak bertara gerturatu eta hori lehenengo pertsonan bizitzeko aukera eukitzea. Eta hortara gonbidatzen ditugu herritar guztiak laboratorioan eukitzen duen eskaintza ohikoaz gain hobe badagoela eta uste dut oso aberasgarri izan daitekeela.